Maite, mila hitzekin osatu zatera gaurkoa. Bueno, hori zuek esan beharko duzue, ni hain urduri leo. Ba, oso, nik entzun dudana edo, jendeari asko gustatu zaio. Jendeari asko gustatu zait, izan dalako desberdin eba. Ni asko urtera gustatu zait, biziki. Naiz eta hitzek berez eduki, baliabide murritzak onenak dira itzikan gabe, utzi gaitzaketen itza. Aldieroa, eta Arkaizkano, dena. Eta Imanol oso lanpetuta dutenez, Imanol era ez da etorri, baina Nafarrotikan Zaldieroa bidali digu. Zaldieroa gurekin daukagu. Nafarroan Zaldiero asko. Hau eroena. Ez da daitza aldeatu. Zerbaitek ez da egin baitu. Egun hau eta gure erreia. Iztegia begiratu du, bada ez bada ere, itzegokia begiratu du, ote dudan zibertatzen dugu. Arruxet hartu dut, lehen adiera, leherketa bereziki bortizki eta hotz handia eginez gertatzen dena. Deitu ziaten seitu, eta kendu oso komunikatu importantia, Patxi prestatu zazu Berriako azala. Akeak estan da gindu, eta... Gero, deitu ziaten Patxi igual hau. Asko gustatu zait dena eta gainera ez dauket hitzaik eskertzeko, ez? Hitz hau ni hainbat alditan aurkeztu nauen tipo batek asmatu du, Xabier Euskitzek. Ez dakizu esan nolako plazer ematen didan Xabier aurkezteak. Arratsalde on dizuela. Ez dizuet, ez dakizuenik ezer kontatuko, baina batzuetan denborak memorioa pixka bat lausotzen digu, ganduz betetzen, eta menturaz, ba, hor lauso artean galduta zen eukaten historiatxo bat ekarren nahi dut gogora. Egiazko eskualduinak tiranoa arrotzen oiltzeko, egiazko eskualdunak tiranoa arrotzen ohiltzeko. Denok, agian egun batez jeikiko dire egiazko xiberutarrak, egiazko eskualdunak tiranoa arrotzen oiltzeko, egiazko eskualdunak tiranoa arrotzen oiltzeko. Jendeak zemat eman duen, ez? Etorri gonbidatu, prestatu, eta ondo oso ondo prestatu gainera. Ikusitzu bideoak, bueno... Urtearen 11. Illa. 30 egun duena. Ereiteko garaia. Ereitea, ereintza. Asmatu duzu. Iban del Campok aukeratua. Bala da, bai. Ondo ondo pasau. Arruan, bai, azaro hitza aukeratu dut, baina ez orain bizitzen ari garen azaro hau, baizik eta orain dela 10 urte edo gehiagoko azaro bat. Eta bueno, azaro hitza aukeratu dut, azaro batean, azaro hartan ezagutu nolako zine zuzendari bat. Eta berak, nolabait, zinema eta ikusentzunezkotan jardunean edo lanean aritzeko desioa edo piztu zidarako. Eta, bueno, datorren urtean, 1365 hitz. Bai, bueno, orain ez da 1000 hitza, hemen jarri da 1000 hitz eta bar, baina 1084 bagoaz, orduan hori baino pixka gehiago. Bai, hori da. Bueno, beti da eskertzekoa Maitek bezala hitzetan arreta hartzen duen jendia, topatzia, ez? Bazutan hitzak sensazioa duka batek garbitu egin behar izaten diela, hitzak zikina datoz. Orduan egin behar dira
distira atera gertzaile, etxeko jokeiko trofeoi bezala, ezta. Beste azotan berriz, alderantziz, distira eman baino, kendu egin behar izaten zaio distira. Hitz batzu badukatelako alako pedigri bat faltsua dena. Oan pedigri hori kendu egin behar zaio. Horretako teknika diferenteak daude, desjabetzeko olako solemnidadea hitzei adibidez, ezta. Demagun, Julio Cortazarrek adibidez egiten zuena zen ortografia arauak hautsi. Horrela, atxea jartzen zituen etzegokion lekutan. Adibidez, asesino, jasesino jartzen zuen atxez, edo idiota, idiota bihurtzen zuen atxez. Orduan, pervertitutako hitzak bere onera ekarri egiten zituen. Aurtengoa bakizu dokan egin degula eta kiskurre produktuak banatu bai, hori, bai. Ditugula. Eta nik ez dut euki denbora, bai. Publizitatean. Ez dut izan denbora gehiegi probatzeko eta jateko gozak, baino bai, dirugien ez oso goxoak zuen. Nen teknikoa, eneko. Kaixo eneko. Eneko. Baina, ber, lagundu digu eta zuzen benetako esanaia gorde egin dute. Demagun, hiru esaldi oso sasoiko esatearen, gero esango ditza aldieroak nola esaten den benetaz italianoz, asko zoreta dakielako. Baina demagun, andiamo verso una nuova crisi economica senza ritorno. Edo demagun, andiamo verso un'altra grande depressione senza ritorno. Edo demagun, andiamo verso il crash. Senza ritorno. Senza ritorno solo recurrente a detiene. Alegia, euskeraz, esan da, de gureak egin du sobra ere. Sobra ere gureak egin du, nahi dezuen ordenean. Eta mi esker. Mi esker, eta datorren urtera arte. Bueno, orain momentu honetan galdetzean, ba, orain txe poza izan da gaurko itzaz, gustatu zait pila bat, gonbidatu ditugunak, ze gauzak prestatu dituzten gaurko itzaren urte urren erako. Da, eta orain pozpozik nago. Orduan, ezakit horrelako nahi genuen zerbait xumea egin, eta bere xumetasunean ba, izugarria iruditu zain nahi. Bueno, Gabon. Ni ez naiz. Azken hitza esatrearen bate aldekoa, baina gaur hola tokatu zait. Eta nik aukeratu da hitza da opaldu. Eta niretzat abesti honetan behintzat opaltzea da ematea ba, neurri gabe edo erabaten baita ba, ezer bueltan espero gabe edo eskatu gabe edo. Eta nik uste dut ba, maitek hartu duen lan honek eta beste hainbat bildu gaituenak badula hortik. Beraz, ba ematetik eta plazerrek handiena ba ematetik jasotzetik. Beraz, zorionak, Maite. Eta hau da harriak. Nik besoa eman zuk eskua Thank you.
betetzetik elur zuri aritu. Bakoitza murrua bere erara egiten du. Arri pila badut zainoean utzidazu gaur gordetzen zurean. Badira gau ilunean baino ikusten
arnasteko zenbat bizitzeko. Eskerrik asko, Maite.